Haupa laguntzu, ongietorri trintxerako transistorera, ni, Manbrunai, eta egun baten garrarazu nahitzen, danon min eta penarako. Bai bueltan hau zeugaz, abenture musikal bateri hasikeri emoteko. Ez etuten hauenari, besarkadan dibet, eta aztoztenari urte askotarako, entzule lagune. Kuarteleko kontrolien neguaz batera, huitxi-huitxita. Zai honetan entzungo zuiena, entxalada sonoro bat izango da. Alde batetik, betiko musike baltza eta rock-arratza okingo zuie, bai bestetik, euskal musikien klasikazuek eta musike tropikala be entzuteko aukeri okingu. Plataforma digitalak eta vinilo analogikuek okingu zentzela die bierda moduen alineteko. Hemon eskue, dardu negugaz, labetik atara barri dugun eta azteko gauzen trintxerako transistorera. Ongitorri dan hori... Gaurkuen, etapa berri baten hasikeri edalez, itxuki irrati 2.0k antenan astetxu batzuk daruez. Da gaur niretzat, pertsonalmente be, etapa berri baten lehenengoko egun edalez, prestatute dakarten playliste aurtik due. Hasikera eta abia puntuek, kontzeptue bezarkaten dauien kantak. Etapa barrizek, ate barrizen irekierak eta aro barrizetan sartziek. Eta zelan ez, horrek beragaz eskotik sortzen dauzen motivazioek, ikarak eta urduritasunek. Aurrek gauzetxu danak koktel musikal bet okingu gaur. Bueno handadure berria guazteko, dakartatzen lehenagoko bikantak, pintxadak azteko erabiltzen dauzen bikanta diez. Oso ezberdinek biren artien. Bata, erabiltzen dut, gentiek antentzinu ez duten ingure neuredan imintxie, eta musikin hasikerie ezun ingure hain inbasibu izatie. Entzuten azten zarela, bai, etxule gilditzuten albundako zunan elkarrizketie, hor momentuen. Edota kantiri play emotien begiradanak neuredanien golpien estenatokire zeruteko. Besti barriz, kolpe direkto bata. Kontzerto baten atxetik zatozinen nien aproposa. Genti edenpore darun nien estenatokire begiren punto bardinera eta parranda gogoizagaz dauen nien. Zer huitxi? Listo zauz trintxerako lehenago kantak entzuteko, zer? Amen, gerran, zelat due gerrie baburu? Gerrie? Gerrie dan aldez. Penaza. Bai, listo nau entzuteko zeure parteko gerrie, zeure lehengoko kantak. Venga, lasterazko gara lehoko balakaz. Ia, zer entzungu? Nik uste dut asko garala lentotxugaz, abenture berriago estrenateko. Bai? Zer daku, ze kantabizek entzunguz? Lehenagoko izango da Nisim, The Gas Lamp Killer eta Amir Yagmaiena, Breakthrough 2002ko albumetik. Ostras, txo. Bai, trabada nahi. The Gas Lamp Killer and Amir Yagmai. Honek non guti ez dakigu? Nik esango nagoen Israel mandagut izela. Ez dakitz, bai, guztu baietz. Hemen ez da betorik orduen. Ez. Bai, bueno, igual ikusingo. Tripli boto baino lau. Eurovisionera orduen ez du zonek, ez da? Ez zonek, ez. Itxuko visionera da igual. Vale. Da bigarrena? Da bigarrena, archikonocido bat, aspaldiko lagune, Carlos Santana. Epa! Da beran, para los rumberos kantie. Atazauen Santana 1976ko albumien. Bueno. Presa hausenien, emongo txagu kaini. Bai, hasi Gazlam Killerregaz. Venga, orguez, gerrara.
Bueno, hemen daku manbru bota du gerrara, eta uste dute ez dauela korresponsalo bi haurik. Gerran olako ambienti oten da, hemen entzundu Nisim, The Gas Lab Killer, and Amir Jagmai. Eta ez da, bera mine trokatu, ez da? Ez, bai, trabalengua zemoten dago, bai, alan da. Dalela baklarazio bat, ez da israelize, amerikanu da. Amerikanu da? Bai, bakizu, gerrarako afezinu dako, herrialde bizek da, anaztai nahi. Zin, zu kanta bitartien eokin zu hau zeure beste... Bai, aurren jotai... Korresponsal bateri... Bai, esan dut... Aldetu, ez da? Bai, esan txat, hau, deke bando ez. Bai, esan dozti, ez dela israelize, amerikanu da. Azkanina amerikanuen hor da? Amerikanue, bera, Gaslam Killer. Bai, bagut esan, okingo da igual, jatorriz Israel darra. Beran estetiki da, hablan rollo
bai, holan bizarrandiz rollo místico, da igual, ez da, matizia aznazta dut, ez da. Ez dako zetan bezar hori Jack Mai beran abizena, igual Ez, Jack Mai, ez hori beste morroi bet da. Hori nik uste dut, atxetik dagoen zitarrizti dela, uste dut. Bai, beran bandi, beran amorroiena da, DJ estatu batu harra da, Los Angeleseko. Azkanien esan duztu laparako David Upari itxote, azkanien. Esan gara Carlos Santana bena itxuteko, ez da? Bai, haulan da. Bai, oza, que oin bigarren ostikadie, Carlos Santana partez. Bai, bota Santana. Venga, bague Santana gaz. Nik hemen uste dute Manbruk ez dakitxolan pentsatema dauen, gerriek igual pertsonan gauze hobienak ataten dauz, ez da? Hemen kriston ensalada politxe. Bai, da horre entzuten genuen ya va a empezar hori, hori, así que da honek gure lehenagoko denboraldiko lehen atalari erreferentzi eitzen. Carlos Santanan para los rumberos, 1976. Hori da. Oso ondo. Sega segiku, ia partie, segi zeure garrako partigaz. Ia hurrengo kanti, asikerako momentu horreri bierrien, etxo ditzen zuzenien aluzinue, kokapenari eitzentxo referentzize, leku bateri, maitzetuten da bertan, geue gaurtik aurrera hemen dakun leku sekretutxu honen moduen. Da kantin izenak espada inon be, albumen azala ikusten zu, da bertan argi da garbi ikusten da, hasiera bat dala beran izenburue batzuk igual ja bakizu dagoeneko sekanta datorren hurrengo izango da toki bat Gorka Urbizuna hasiera bat albumetik. Oso ondo, hemen segiku geure Manbru, geure gerrako korresponsolagaz gauz, hemen gaur lehenengo kapitulunetan hasieratik hasi de bera eta geure bai bera gazingo txau konpainize gu bera trintxeratan dau. Da gu hemen atxien
Zara, esan datxo manbru, puesto de kontrol edo... Bai, kuarteleko kontrola. Ai, ez kuarteleko kontrolatik, gu hemen berotasunien eta manbru da bustiten dana. Ni bertan, basatzatan. Ai, ez. Venga, bagu ez orduen, urka urbizun, hasiera bat albunetik, toki bat. Oso guapo, Metraie. Dinoie gerrako kontuk beti dizela latxak eta gatxak bai. Guk eske manbrudaku frentien, itxukirratian zauz, hemen trintxerako transistora, azkanien uste dut manbru gerratik apurtxuet bertan frentin dago, bai itxen dan hau programi eitzeko, hau irratxaiue, itxen dana apurtxuet haulan beran gorputxe sartune, beran molderako aur baten ez da. Bai, haulan da, bertara non korresponsal. Eta ekarten dozku notizi denak onak diez, seguk manbrudaku gerran, eta bera baino bi haurik ez dau. Venga, ia, bota, segi partigaz. Bueno, oin partigaz egiteko denporan atxera ingo. Laro eta bigarren urterago ez, makinien, denbora makinien atxez. Da, zozer azteko intentsinuaz berriro gaur landuten gabizen hori gaize ez da. Da, hurrengo kantik dako disko estilue eta afrikar eta funk ikutu epe bai. Da, ritmu oso itxaskorra okinarren ez da dantzarako kanta soilbet bakarrik. Letra barruen kritika asko dakoz, alperrikeko iritsizek, jentien zurrumurruek eta gizartin negatibotasuneri etxentxo lan erreferentzize. Hirugarren pertsonak zemat kotillo maltsu horreitzen txoie eta sarritzen zerrezan horreri geupe zemat garrantzi emoten txagun ez da. Da benetan geure bide jarraitzu biharrien. Letratan agertuten da adibidez too high to get over, altu eize, ganeti paseteko, edo too low to get under, baju eize bai, betik pasateko, horrek jentik zelan esaten dozku, txikizi izara, edo altu eize, edo ez dakit, bakizu, horrek historitxuek. Bai, gerrarako lez, bai, no? Dakozula piesplanos, dakozula, asmatiku zarala, zinzu aurrera egin, bitu, ez da non biko zan pegarik, non hori tiro bat, depotateko piesplanos, zarala. Bai, horrek oinez, bai, atxine bai oten zien, hostilako inventadak, soldauzketik eskapateko. Nire kontata goztie, morroi bete
gorra eintzala pasa, osea, gorra, osea, ezagula entzuten zan, esaten zauen, berak, ozelako sorderi dakola. Gorra, bai, zeusara, ez da, zeure truko izan zan. Hori, badakosti izan da, zelan haumorroie, beran interpretazio dana zuten zela kuarteleko pasillotatik eta karo, azkanien zuke demostren bizu, itxik esaran aptu edo juteko bertara, no? Honek morroiek okitzen zaban abilezide, da igual jenti esuztuk emoten atxetik edo platillukaz, osea, musike platillo, atxetik da morroiei imute bez, osea, imagina eselako ikariokin zauen gerrara. Vale. Bueno, hau esan da, hau historia kuriosotxue, uste dut nire partez, etxe honetako giradiskuek estrenateko ordue llegabala honegaz, disko funky llegaz. Da simboliko kistogu zan edozein disko ekarri bez, beldauko bidar platera martxan botateko. Da aurra itxik historizen gehien saldu den diskue, kontsiderata dauena da. Horratxaz bizen jarrikun vinilue. Badakize ekarsun. Zer? Bakizu, ia bota. Ze horrein dela gitxik usi dut ganera dokumentala, eta bertan dino, Michael ekarzu. Michael nebreto gai otxue. Michael Jackson, beren eskutatik, ingu bedeinkatu amendaku zen platerak, da asko gara, beran Wanna Be Started Something. Oh, mama. Thriller albumetik. Osondo. Ze, ikusizu hauri dokumentalain jauen haunek soinu teknikarizek, haurek sinestesia okitzauen horrek? Ez. Rekomandagarri, ikusteko. Netflixetik edo dako zula. Vale, pasako ez da zuero. Ez dakizik errara horre frenti Netflix bako zuien? Bai, asko pagagide. Hemen streamingek eta plataforma bakizu. Gero kargu herrialdera du, kontuz, horrekaz gauzikaz hemen. Muy bien. Vale, prest, aurrera ingu? Dale, kalor. Venga, Michael. Aurrera. Something. I said you wanna be starting something.
Mamazein. Mamasei, mamasa, mamakoza. Efectivamente, hori kantien azken satizen entzuten dana Manu Dibango musikari kamerundarran Soul Makosatik atasan satitxu eta horre amaieran sartuten dau, bai, buklien sartuten dau. Bai, izatez Manu Dibango nada. Mamasei, mamasa, mamakoza kantie. Reviseko bida soldadori, ze estoten... Datu hori esto kontemple inoiz bez. Bueno, mendako zuen euro eskotxutik. Claro, gaure gerrako korresponsala. Nio, elegante zuen dago, vinilu, Bai, ganea igarten da, vinilu imitzen zunien edo bai. Tidal edo Spotify edo digitalean. Bai, vinilo gehiago ekarteko gogu emondozt. Engus, aurrera. Gerran askoten zandara, bai. pizarraskuk eta... Bai. Azkanin, hor momento baten hil eta hil, edo... Bai, bueno, gehienak lehen musike klasiko zan. Azkanin bakizu honek imperialistan dizek euren handik egizetan musike klasikoa zeiten ziren inspire. Claro, bezan falta desan ez musikerik, ez alkola, ez zigarruek, Hablanda. ez beste gauze primaizorik. Leo gauze. Oso ondo, venga, geure korresponsalaga zeigu gerratik, zuzenien itxukirratiean, hemen, zer daku kontateko frentetik. Venga, baguz aurrera, Gutxi, zupakizu zer dan guilty pleasure bet. Guilt? Guilty pleasure, kulpabilidadi sortzen txuien horrek plazerrak. Ez da zuen montarterik, Guilt, ez da anglicismo bat, ez da? Ez, guilty, da de, hauri, guilty, bai. Guilty de culpable, eta bai. pleasure de placer, orduen kulpabilidadi sortzen txuien plazerak, bakizu, zazuk badako zuolako horren bat edo? Nik ez, ni oso... Ez, oso ondo. Ba, nik asko dakotez, da euretariko bat musikalki berbetan, handi izena, hauntxek lasterrat horren bat da adibidez, guilty pleasurek, diez, zeitxik sentiten zara rudun, igual alde batetik ez talako zure inguru estandarrak dikteten txune, beste batetik igual zure adine gaitxik edo beste esparru baten edo beste gusto bat presuponitzen daukin bizune, edo ideologi politiku gaitxik bazin zuen beste sozer, edo zure moralidadi gaz talkaitzen dauen sozer, orduen zuri, ez dako zu ez da, jente asko edo hori kontzeptu dau, azkanien errudun sentiten zarelako sozer gustatzen da txulako, suposatzen dana zuri etxatzune guzta bier. Hortitu ez, tiruek. Adibidez, erreleko jokalari bateri miresmen aukitxiarren. Atletiku guazaran, zelan esango zu, erreleko zeu nada, hablako gauzetxuek. Ni kasu espeziala nahi, hori atletiko salik, bai. Nik atleti sali nahi, ez tokure inoiz bajati bigarre maiera. Bai, klaro, hankarro egun esateztazu jugadore bat, eta bermiokuri jauregi zartakiz. Bai, da begomez. Bai. Ez toz egiten, futbola. Irabaztie bai, ezin maz. Vale, ondo dago. Bueno, nik esan duten moduen musikalki bakotez guilty pleasure batzut, eta hautsek datorrena da bat. Eta kantie bota baino lelau, ariketatxu berguroten bai zegoaz da bai entzuten dagoenagaz. Entzunleguaz. Bai, hori da. Ariketa honen planteamentu da, hau entzutera guzena, amoizko kanta bata. Azkanin onzan normaitasun bet, derrepente para inzan, da kantaten dator hori maitasune berreskuperaten, edo ostade, bigarren aukera bat emoten. Round 2. Hori da, round 2. Eta orduen horrek bebai darozku gaur landuten gauzena, azikerie, beste azikera bat emotie horreri... Berrazikera. Ahí está, bere play, emotie lehen parasana. Da kasu notan, niri gustako legiaz, bai zeuk eta bai entzuten dauenak, pentsatie kantaten dabiena itxukirratia dela. Itxukirratia maitxu sales. Bai, aurtik ondozu ez. Imagine, kantaten dauena da hau itxukirratien izenein kantaten. Egun baten juntzan, dain bueltan dau. Eta ez da ibon. Ez. Harinakueken, bueno. Personifike irratize, pertsona. Hori, kantantien, itxukirratia kantako dagoena da, bale? Bale, eta beste alde batetik, entzulie, obviamente, da,
honek kantaten datorrenak, dediketen txozen itxek eta gauze politzek eta bere maitasune eta horredanak, bazelan, entzunguz aurre En Afrika, estasunek arko zan, no? Ez. A ber, Maluma edo... nire ustez, a ber, gauze bat arrudun sentiti da, beste, gauze handi bete aborreziti, ez, hortik ez du, Bai, guten aurri da, pentsa, bakotxan ordan, eta ikusko zuie zelan letrak, bebai zentzuna hartuten dabila. Berak dinon referentziek eta zelan Txuki Irratia zelan junzan, eta zelan dago ostabe geugaz, eta zelan besarkatuko garan danak ostabe. Orduan, kanti mingu hauri... Bai, ez esan ordan, zetu gure... Osea, Guilty Pleasure ez gure desbela, kanti zona baino del dau. Bai, sartun. Da garen guberdadera daz. Venga, Manbruke gerratik dinozko moduen, Guilty Pleasure hau, kantaten dauen artiste hau, edo neski edo muti ez dakigun ordan, da Txuki Irratia, eta gu entxulegue gara, geu, aur guez. When they began, quiero sentir las cosas de siempre. Quiero saber si tú aún me quieres. Quiero volver a empezar. When they began, quiero saber qué fue de tu vida. Quiero saber si todo se olvida para volver a empezar. Yo que siempre jugué con tu amor hasta el final, y seguro yo estaba que tú aún me querías. Hoy al ver que ya todo acabó, que no daría para volver a empezar. Día a día te hacías querer un poco más. ¿Quién me iba a decir que una vez te perdería? Y hoy al verme tan solo sin ti, que no daría para volver a empezar. When they began, quiero sentir las cosas de siempre. Quiero saber si tú aún me quieres para volver a empezar. Yo que siempre jugué con tu amor hasta el final, y seguro yo estaba que tú aún me querías. Hoy al ver que ya todo acabó, que no daría para volver a empezar. Día a día te hacías querer un poco más. ¿Quién me iba a decir
Y hoy al verme tan solo sin ti que no da día para volver a empezar. Yo que siempre jugué con tu amor hasta el final y seguro yo estaba que tú aún me querías. Bueno, ze gauzak dinosku gerratik Manbruk. Eta Julio Iglesias imin jau, itxukin parera, da entxulegue. Ni gauza bat esan bidot. Claro, amodiozko irrati eta entxuleguen arteko historia hau politxe esan leike. Nik uste dugu dutela pentsa, no bize baino niño, porque segundas partes no fueron buenas esaten da bizta, Manbru. Bai, da pelikuletan bai bardin pasaten da, bai, bueno. Da parejatan honek izonak itxeko olako abesti bet, zelan da, Begin de Begin. Bai, volver a empezar, bai. Está bien, guau. Da hori, gure Julito, azken aldiz memizan bakarrik urteten da. Gizajoe. Orientalak itxi, pasan nien iraiak 23, bai. eske, 82 urtein jauz. Bai. Hau morroien zaizo zan 1993. Iraien, ez da ustaiekuela. Iraiak 23. Julio lako dinot. Ez, bueno, bera Julio, bai. Septemberreko da. September, okei. Hori, Julito, niretzako placer errudun hori, guilty pleasure hori, azkanin ez dotzelako representatzen gauza askotan. Bera Madridiste konfesu da, izatez Real Madrideko atezeini izan zen, bere egunien lezeino batek karreria portu zantzon arte, eta orduan sartu zen Txukirratiko kontu negaz, oso ondo, karritxe, Bai, entzunzu, ez da, letra eselan hartuten dauen... Punterize dako zuen, errazau zinu. Ahí está, francotiradora gara da. Beuri, Julito. Venga, ja, itxistazu gogua, segidu zeure partiga, zer dabil gerratik. Gitxike, lehen txaioko amari enkaraten, da... Azikeretan, bikantak harri dute zen moduen, oin beste bidakartez, bai, hori... Gaurre jorratuten gauzen hori hasiera kontzeptutik desmarka ingo diz aportxu bet. Ze gehien bat, bide gatoizi zelako. Azkanin lehaokue da gatoizi zeuentzako. Itxuki berpiztu zuien danontzako. Bai. Azkanin proiektu honetan sinistu zuien danok, irratize berpiztu zuien lan honetan ibiltzarienak, hemen kakabeleni ataten, harinako baten ez dainok esan zauen, ustote zagortu zarri izan zela, eta beradaz banator esan zauela, ez da labardine zozeri jarraikortasun emotie, edo berpiztutie. Da hilze dauen zozer, ostabere altzatie, postizelako meritu dako zuie. Ez da itxe, thriller rekarten basun, harin berbiztuko diez. Zombizek. Zombizek, bai. Bai. Hori da, bai, eskertuteko da, azkenin ni berton hau, bai, jatrena martxan imin zuien, sartu nahi, da, beraz, azikieran hartun zuienak, eta zeuen empeinu eda injarrak imin zuienari, donari zorionak. Nik ondo karritxe, eskartu detxut, pongo txate ekipuri eta zuzendarizeri zure hori, azkan entrena pertsona barik, tren de mercancías ez, Bai. Da hori, da dedikatoiz azkanin zeu esan zu moduen, talde danari dediketeko kanta bat aukeratutie gatxalez, mentin glauen burutxet edo zuzendaritxetako zuien pertsonagiri, entzate erreferentzi orduen. Jimmy Weppenek idatzi zauen, irota sortzidean, eta Glenn Campbellek abestu. Segiduen bihurtu zan country popeko klasikazo bat, estatu batuetan, eta urtitan zierra inbeste artistekin jogi moldatu, bai Ray Charles, Johnny Cash, Rem, edo Plapumas, esaterako. Nik gaur dakata datena, ez da euretariko batena bez, Tom Jonesena da, Galeseko tigrien bertxinue. Da hori, kantin protagonistie lineman da, lineako langile bat, argindarra arizek izenda zintxilik eitzen dauena lan, elektrizidade poste aldizetan, eta Kansaseko Wichita konderri eitzen txoa referentzize. Landa eremuko bakardadie, da bizei gogorra erreflejateko,
Da hori, eta ez da maitasun kanta tipikue, da bakardadin lan eitzen dauen langileen oda moduko bata, eta da hori, da kontateko landaremuko edo hori country edo Wichitako januretan dauen hori, soledadetxu edo bakardadie. Da horreitxik nik uste dut bihurtu zala klasikazo bat, ez azkanien handauzen jentie, bakizu, country eta tal, da enbeste denpora bakarrik, horrek kantak asko zoten txoie barrora. Nik uste dut entzun dago tela Tom Jonesena bebai, bestiek bebai, azkanien... Bau beran rekopi batetik dago atarata, 2006-kue, ez da itxe bertxinu horre urtenin bazauen, bai 2006-en. Hemorroiek betitzen dago gauzik luper ondo. Bai, Wichita Lineman Tom Jones. Ondo, benka, orguez Wichita Lineman egaz. For the county, and I drive the main road, searching in the sun for another overload. I hear you singing in the wires, I can hear you through the wine. And the Wichita lineman is still on the line. I know I need a small vacation, but it don't look like rain. And if it snows, that stretch down south will never stand the strain. And I need you more than want you, and I want you for all time. And the Wichita lineman is still on the line. I need you more than want you, and I want you for all time. And the Wichita lineman is still on the line. Gero esateko gerrako jentik ez dakola detailerik, babitu, Manbrug gerratik onino detaileek okitzi badakoz. Bai, Wichita Lineman, ez izena gaztain gotxu. Bai, hau azka, bueno, hau Wichita zegaz, ni teki zegaz, euskaldun dute. Claro. Bai, hau ez totokin oso asko entzunde, bestie bai, bestie originala edo izen entzuten dana. Eske, gizon honek itzen dauen, ikututen dauen edo zein kanta. Aurre gaitxiken dauen, neupe beste danak entzunin zaudezen, bai, berak ez da Tom Jonesek zer dakon, bai, itzen dauen berzino danari, bai, injar bat sartuten txo. Beti, ganera injarra, bargatu, Manbrug, da kriston musikarizek. Bai, da gero bera, bai. Produktora eta beti oso aukeratu. Bai, da bera zuzenekutan be, bai, biltzen zen, gauri tigrilez. Beste natoki jan itzen zauen beran aldakak eta mobidu, da bezuk eta... Zan zulo? Zein?
nongo tigrie, dala? Galeseko tigre. Galeseko tigre. Haulan esango txagu beti Txuki irratian, Galeseko tigre. Haulan da. Bueno, da, bako zu bombardeu, baina niño bako zu astirik zerbizentzeko? Bai, azkana dakar, santzutik bideo ikato izango izela, eta hauntxe dator bigarrena. Bera da Bill Withersen kanta bategaz botako dedikatu izi, soul akustiko eta oso biluzi eta intimu da, gospel ikutukaz, iruta maiken zauen idatzi, argitaratu zen, Just I Am diskuen, Bill Withersen aukantie, eta kantie due amua danari daude ekita. Bai, esango nauen, nik uste berak idatzi zauela ja, beran amuan falti egin jauenien edo esango nagoenik. Bera Bill Witherser, bai. Azkanin apotaten basun kontuek zemat urteokin zauen atara zauene, nik uste edo amuma oso zani egin jau edo... Da hori, beran... Nik uste beran oroitzapenetatik idatzitze dauela bai. Da, hau entzuten zauzien dan hori, zeuen amumak aldamenin okin zeinez, euren txatu, eta nire aldetik berezikin eure amuma justari dedikatu due, ze oin aste batzuk galdu genuen, 98 urte mandoaz, eta bertoku zan, Teodoro Nazagazti kaleien bizitzen zan. Hemen, berton kaleien gora da bera bizioso bat. Osak, berantzako aur dauena, hau programi daukantie, berari dedikita. Homenaje, berantzako... Haulanda. Amuma danantzako. Hori da. Da, hala, honegaz, urrengoko trintxerako transistora nik usko gara, bueltan. Bueno, txeke emango txute espedi, itxan lelau bitxu ningu kanti. Bai, itxan, lelau bitxartien, onak izan, budot esan, onak izan, bitxartien, da zaztu zeuen nagusizek, noiz ipenien biziteti ez be bai. Ahí estás. Grandma Hans, Presidentxire badan be. Bill Withers, hori da. Bota. Grandma's hands clapped in church on Sunday morning. Grandma's hand played a tambourine so well. Grandma's hand used to issue out a warning. She'd say, Billy, don't you run so fast. Might fall on a piece of glass. Might be snakes there in that grass. Grandma's hand. Grandma's hand soothed the local unwed mother. Grandma's hand used to ache sometimes and swell. Grandma's hand used to lift her face and tell her, she'd say, baby, Grandma, understand that you really love that man. Put yourself in Jesus' hands. Grandma's hand. Grandma's hand used to hand me a piece of candy. Grandma's hand picked me up each time I fell. Grandma's hand, boy, they really came in handy. She'd say, Matty, don't you whip that boy. What you wanna spank him for? He didn't drop no apple core, but I don't have Grandma anymore. If I get to heaven, I'll look for Grandma's hand. Bueno, baurrokintzu geure korresponsalak gerratik ekarri dauzkun azkeningoko kantie, amuma danantzako, hemen geugaz egon edo ez. Ez da manbu, aprobetzen bidu aukera danak nagusik azoteko. Hauri da, omenalditzu da gero, bai, noiz ipeinien, bai erren zientzien egon, zein norberan etxien, ezaztu noiz ipein bizitetxu betitxia. Vale, hemen okindu geure gerrako korresponsala, berako gitzen dago tarte bat bombardeotik bombardeora edo ataketik atakera geure auritzeko. Hemen, bitu justo. Eskapateko ordue. Ja, noiz datoskun, ja, igual datorren hastien alba dauen, eta urrungo kuen. Aldauen ingerri bak ezu izlandan. Bai, pasekot partie, pasekot. Venga, txo, basaindu, da alatake. Bardin. Venga, ondo segi. Agur.